Bueno, orain ibilbidea hasi baino lehen gaizkarekin, alkate juradoarekin elkartuko gara eta ea zer kontatzen digun herriaren inguruan. Orain Oronozeko alkatea edo alkate juradoa harrapatu dugu. Gaizka, kaixo, zer moduz? Ongi, hementxen. Bueno, kontatu guzu pixkat, zergatik egin duzu hemen geratzeko autua? Bueno, herriko alkatea naiz eta ja horrek haunditzerten du. Egerran, beti Oronozko sentitu naiz, eta beti hemen bizitu naiz, kentzen hilabete batzuk igual ganitzela ikastera kanpora, baina hilabete gutxi. Eta egerran herri gustatzen zait, hemen dut bizi modu ere bai, eta bizitokie. Orduan, ez da naturala da niretako hemen gelditzea. Eta nolakoa da hemengo bizitza? Ongi, azkenean beti badire gauz egiteko herrien, eta nik aita igual etxean laguntzen diot ere bai, eta gero lagunak ere elkartzen gara, hemen badugu gimnasio bat, frontona ere bai. Orduan beti badire gauz egiteko, bai etxean etxeko lanak, eta bai kanpoan lagunekin edo zin aktibidade, edo zin gauza atratzen dela beti bada bisitasuna herrien ere. Eta zuk ere hemenen lan egiteko aukera duzu, ezta? Zertan lan egiten duzu? Bai, ni lehen Iruñan naizen nintzen eta aukera izan nuen sartzeko Bertizen, mantenimentu lanetan. Orduan etxean bertan nago, bizikletan gaten lanera, hurbilago ezin dut izen. Eta hori da normala hemen edo normalean jendeak joaten da beste leku batera lan egitera? Ez, normalean, baztanen azkenean fabriketara eta gaten direnak kanpora atratzen dire, normalean. Eta gero ikastera ere gaten direnak unibertsitateko eta kanpora gaten dire, eta egia da. Bailarak bere gauza honak du, baina lan aldetik, gauza txarrak edo ohituta gauden lanak arpatzeko, igual zailago da, ez? Adibidez, periodista bate baztanen zailago du Donosti batean baina. Horren beti mugitu behar da batzuta, baina nik uste hori eraldatzen daiela ere bai, eta aukera bilatu behar direla hemen gelditzeko ere. Eta mugikortasunaren aldetik, transportea eta hori nola dago hemen herrian? Orai azkerian hemen baztanen herri txarra dire eta daude kilometrotara, orduen egia da, kotxean ohitura hundie dela, baina orai ere dago proiektua Bia Berdena elkartzen duela Oronozetik Elizondo-raino ere bai, orduen aukera ona izango da, baina egia da kotxean erabilera handie dela. Eta autobusak eta? Autobusak eta bai badire, lineakoak eta hola, gero egia da herriko bestetan eta ez dakit azken urtean, azken 2 urteetan gantorrien zerbitzua eman dute, eta horrek ere lagundu du, baina orai falta da, igual, egunerokotasunean edo izate aukera transporte publikoan baztanetik mugitzeko. Baina hau da betikoa, ez? Zerbitzua ematen duzu, baina zerbitzua rentabilidadea eta erabilera. Bai, agian ohitura ez dago, ez? Bai, azkerian egia da, Iruña batean edo hiri batean transporte publikoa ibiltzen duzu, ze kotxe hartu eta aparkatzeko ez dakiron zailago da. Hemen betitik kotxean ohitura izan da, ez? Ez dakit berrotako bat, Elizondora gateko, kotxe hartu behar duzu. Bizikletan gaten altzara, baina, ez dakit, ez? Malda daude eta ez da egunerokotasunean
ez da normalena. Eta etxe bizitzaren kontua nola dago hemen? Aukera dago, ezakit hemen etxe bat egiteko, alokatzeko? Hemen azkenean, beti soazten dugu ez, hemen azkenean bakoitza bere lekuko problematikak iduritzen zaizkio ez, garrantzitsuenak edo iduritzen zaizkio zailenak edo komplikatuenak edo arazo gehien maten dutenak ez. Adibidez, Baztanen, noble baile Baztan horrekin eta Printzipe Dianakin, tire etxe bizitzan inguruen 1000 arazo, da etxe bizitzan arazoa. Ertenko modu betean mundu mailako arazo bat dela, edo peninsula guztien badaben pino, Europan, eta hemen zailtasuna daude da, etxe bat iteko orduan edo etxe zahar bat konpontzeko orduan, azkenean legeak daude, arkitekturako ordenantzak edo arkitekturako arauak daude, eta zailtasuna daude, baina nik uste bai, haiden saiatzen aldatzen, baina hau betikoa da ez, legeak aldatzeko urteak pasten dire, eta honditzeta generazio bate igual izorratuko dio, eta hurrengoak igual disfrutatzen halko du etxe bizitzen. Kasu honetan erten dut, etxe bizitza zarren adibidez birmoldatzean gaia, Etxe bizitzan gaia komplexoa da, ez dut lau hitzetan, erten baina azkenean privatizatzen direli gauzak arazo ekartzen dute. Esku pribatuetan daudelik, benefizio pribatuetara, eta etekin ekonomikora gaten dire gauzak, eta horrek hartzen duena da, gaur egun dagoen arazoa. Hola, motxe, arras motxe esplikatuta. Eta udaletik zerbait pentsatu duzue gai honekiko? Ni naiz herriko alkatea, alkate juratu edo ni naiz alkate politikoa, orduan Baztango udalean nik ez dut, baina bai badakit udaletik ere lanean daudela gaiunen inguruan gehien bat irtenbide bat harpatzeko edo saiatzeko gauza hauei soluzioa ematen. Jakinta, konplexoa dela eta gaia luze solastena dela gaiunen inguruan. Eta zuretzako zeintzuk izango litzateke abantaiak hemen bizitzearenak, edo herri txiki batean bizitzearen abantaiak? Nik uste dut herri txiki batean bizitzeak hartzen datzula lurrakiko hurbiltasun bat, eta modu batean gure jatorriekiko hurbiltasun bat. Azkenean hirien herritik eta lurratik urrun bizi dire, azkenean hiria sortu ziren momentutik sortzen dire munduko behar guziekin, ez? Behar dute jatekoak harri, behartzaile edatekoak harri, behartzaile denak harri, ze hiria dire, ez? Bertze gauz handitz onak duzte. Baina egia da nik uste den gehiena lurran hurbiltasuna, lurrakiko hurbiltasuna eta horrek hartzen datzun modu batean askatasun natural bat. Ez askatasun artifizial bat, gaten naiz bidaian ez dakin horat edo erosten aldut gauza bat eta kartzen haute etxera. Nik uste askatasun naturaloi dela hurbil egotea lurrakin eta jendeakin ere. Azkenean herri baten gauza da denak zautzen garela, ez? Honeko eta txarreko denak zautzen gara, eta nik uste hori den positiboa, ze gizakie berez soziala da, orduen iduritzen zait herriek mantentzen dutela sozialoi, hor gero harreman onak ona dire, txarrak batzutan arras txarra dire. Aukera hori ematen duela, ez, gehiago, bai. Dena intentsoagoa da, ez? Bai, hori da, dena, bai. Jende berdinarekin. Zerbait ongiten baduzu, dene badakite, eta gaizkiten baduzu, ere bai. Eta beste alde batetik, zeintzuk dira gauza txarrak edo ezakit faltan botatzen dituzunak? Argumentu berdina baino kontrara, ez? Azkenean dena zauntzen gara, eta bai, baina egia da, aktibidade aldetik edo elkartzeko momentuen azkenean herri txarra dire, ez? Orduan, kuadrillan bagara 10 persona, posible da hilabete batean egotea 2 edo 3 eta ezbertza gauza bat uste, ez dakiz zer. Jende gutxi izateak alde onak du, baina alde txarrak du ere bai, momentu batzutan egia da, ez dakit ez, estimulo edo bakartasun gehiago izaten alduzula herri batean zentzu hortan. Eta nola ikusten duzu herriaren etorkizuna, ez dakit jendeak intentzioa dauka hemen geratzeko, ikusten duzu joera bat hirira joateko edo beste herri handi batera joateko? Hemen, printzipioz, gure kuadrillan eta gazteak eta nik uste interesa duten hemen gelditzeko. Beti ere azkenean horrek hori markatzen du aukerak ere bai, hemen gelditzeko aukerak zein diren, baina interesa bada, gogoa bada, eta egierran nik uste Oronozko herritarrak gustora egoten diren, eta gogoa duten hemen segitzeko.
Gauza, batire etxebizitzan problematikak, ez? Oronosek adibidez badu olako singularidade bat, edo olako dela baditugula Nafarroko gobernuko 4 bloke pisu. Daudenak zedituek gaur egu, ez dakit, Guardia Zibilak ibiltzen du, baina, bueno, hoiei adibidez Nafarroko gobernuei bai eskatzen altzaio edo eskatu behar diogu irtenbide bat, ze dire Nafarroko gobernuko pisuak, daudenak erabilpenik gabe batzuk, eta bertzeak erabilpen txar bat maten. Orduen aukera hona izaten alda, bai, herritarrendako, bai, bueno, baztango edo zinendako, hemen etxea hoi. Erosializateko edo bizializateko hemen. Eta gero, zure lanbidera ja bideratuta, ezakit turista asko ikusten dituzu hemendik pasatzen, lorategiak bisitatzen. Bai, azkenean Bertiz parke natural bada, eta egia da lujo bada parke naturala izatea bertan. Ze azkenean Iruñatik tortzen zara, Donostitik tortzen altzara, Baionatik, eta bertan da, ez da, igual Irati edo Urbasak Amartzara araño, baina hemen sartzen zara eta parke naturalean zaude. Orduen egia da jende handiz tortzen dela unet, bai. Egia da, Oronozko herrira igual ez da inbertze sartzen, baizik eta Bertizera. Oronozko herrian igual ez da inbertze ibiltzen, gehien bat, herria igual kusten dute batzuk, baina interesa gehiena parke naturalana da, eta gero ja, baztanera sartzen direlik, mitikoak, ez? Sorroxin, Amaiur, eta holakoi. Eta, bueno, ja bukatzeko, zergatik gonbidatuko zenituzke bisitariak parkera joatera? Parkera, gehien bat, azkenean leku bat delako Nafarroan parke natural bat, parke naturalen alde hona da, gizakia ez dela nahi duen bezala ibiltzen al, eta ez dagoela ez kotxeik, ez dago egurran ustiapenik, ez dago natura bere hortan dago, ez? Hor. Ez dut erten egurra atratzea txarra dela mendian, baina, bueno, 2000 hektarea dire, ez direnak egurra atratzen al, ez dut uste kalta handitzik ingo dionik sektore hortako langilei. Eta nik uste polita dela ikustea hoi, natura den bezala, ez? Alde honekin eta txarrekin, batzutan erortzen aldira dar batzuk eta bertzetan ez dakiz zer, baina bai, hoi du polita. Pixket konektatzen duzula lehen erran dutena, ez? Konektatzen duzu pixket lurrakin edo heldu garen lekuekin. Bueno, gu bagoaz herria ikusten jarraitzera, ez dakit lekuren bat gonbidatzen diguzun. Bueno, herriko alde zarra, polita dela, kriston etxeak eta daude, eta gero xoko politema baldin bada, nahi dute zerran, gero turistez dute behar den. Bueno, primeran gaizka, mila esker, hortik bilatuko ditugu lekutxoak. Agur! Ale, jo! Aiba, zer izango da hori? Kaixo! Epa! Zer da hau? Metxa? Hau, hau da hemengo food truck bat, gasto truck bat. Hemen itentugu bokata berezi batzuk, razioak, eta dena guk egin da. Eta gero hemen jartzen duzue, ipintzen duzue terraza? Bai, terrazita bat batzen dugu, bai, hemen jateko eta, lasai egoteko karreteratik urrun, eta... Primeran, ze ongi antolatu duzuen hemen, eta ezakit zer saltzen duzue hemen, kontatu guzu pixkat. Negozora guztien dizut karta, hementxe dago. Guk egiten dugulan haragi metxatuekin, ez? Gero salsa desberdina, kondimentua jartzen dizkiogu, eta atratzen sortzen duguna hemen dago. Ja, gaten gara hemen 5 hilabete edo, eta bixen konten, jendia gauz berria probatzeko prest. Eta metxa izena zer, metxa ezagititz joko bat... Ez ginen lotu nahi ere haragi metxatu egiten ditugulakoz, ez? Baina, hartu egitun aukera batzuk eta gure erdigunea dire fogoia, gero ere sua eta metxatuak ere egiten ditugu, hortaz, pixko bat denagatik konjuntu. Eta izu, ezakit solasteko tartetxo bat daukazu? Bai, hartzen dugu. Hortxe hartzen gara eta komentatzen hau zuen. Bale, primeran. Venga.
Bueno, kontatu iguzu pixka bat zertan datza metxa, noiz sortu zen, eta nondik dator ideia? Metxa datza azkenean, pues, erran duguna, eta hori irakurtzen aldena ere. Pues, da sukalde bat azkenean, sukalde mugikor bat. Eta, hemen egonik, saiatzen gara bertako produktua erabiltzen, gero elaboratzen dugu, eta, hola zen, tentutugu gauz desberdinak, azkenean. Eta hau sortu zen, nitan ere bikotea ginen Iruñan lanean, haur baten esperoan, eta, pentsatzen, nahi ginen herri batera gan, bizitzera, eta pentsatzen nola itena ginen herri batean bizi eta Iruñara egunero gan lanera, eta bikoteak errantzun nahizu, eta food truck bat, eta horren ginen bueltak ematen, eta gan ginen aintzin, sortu ginen proiektua dena, eta lantzatu ginen hau egitera, probatzera gauz berri hau. Eta momentu zer moduz? Ongi, arras konten. Eta nondik mugitzen zarete pixka bat hemen egoten zarete ez, normalean? Bai, normalean hemen gaude, eta gero egia da udako asteburu batzutan mugitu garela baiarako bestetara. Eta hori zen, ditugu besta bastangoak, Lesakan ere on ginen, Legasan ere bai, baina hori zen, larun bat egun bat edo beste egun bat mugitzen gara, gehien bat afariak ematera, gure suertez, gure fuertea dira afariak, orduan egiten dugu golpe fuerte bat afariekin, eta gelditzen algara hor edo bueltatu. Baina, besta gero eta gigo abantzatu, gero eta okerrago. Eta zer moduz harrera, jendearen harrera? Gustatu zaio ideia, hemen justo orono zen, zer moduz hartu dute? Ongi, egiarrateko jendia konten. Konten, ni hemengoa naiz, orduan herriko batek, lan egitea hemen, beti da pozgarria jendian dako. Eta gero, herri alde honetan ere ez dagolako ostaturik edo dendarik edo zerbitzurik azkenean, dena han dago. Eta bizitza pixko bat emateko alde hontara ere ongitorri da, nik uste, bai. Eta aldaketa hiritik horrelako herri batera, nola izan da bereziki igual familiarekin orain? Ni bizitu izan naiz hemen beti, egia da, ginela hori Iruñan bizitzen urte pare bat, eta hiria du ona, konparatzen honekin igual ez zara enteratzen hain bertzen negu bataz. Haude hor farola tartean edo bada jende gehiago, baina egia da, nire ustez aur batekin, honek ematen dizun lasaitasuna, benpin hemendik urte batzutara, aurragatea kalera bakarrik, eta lasaitasun hori han ez ginula edukiko. Orduan, biok argi genuen, nahi ginula herri batean bizi. Eta, bakizu desberdintasunak, azkenean, hau gero eta jende gutxiago du herri hauek, eta ez da erresa familiak gehitzea herritara, edo juntatzea famili batzuk pixko bizitza emateko, edo... Eta orono zen, zerbitzuak nola daude? Orono zen egi arteko ez daude gaizki ere, badugu farmazi bat, badugu medikua, suhiltzaileak ere, baina hori aparte da. Dendatxo bat ere badago, txikia, eta ostatu bat, bi ostatu ere badire. Orduan, nahiko kompleto gaude, ez? Gero ere hori baitugu, espazio hauek, ez? Plaza, parke pare bat, bertiz, nahiko ongi da gaude. Gero, igual problema orono zen gehien bat zein da, etxe bizitzarena, ez? Nola lortu etxea, daude etxe bastante utxik, bastango herri honizetan bezala, eta ez da hortarako ere... Zuek adibidez ezakit etxea zen eukaten hemen eta... Ni baut baserri bat, ni bizitu izan ez baserri batean. Orduan, bikotea herrira bai, baina baserrira oiniken ezen hau sartzen. Eta orduan, hemen herrian gaude alkilerrean. Eta prezioa zer moduz dago? Dago dena igotzen egia erran, dena dago igotzen. Osa, Iruñan baino... Merkeago, bai. Baina, klaro, konparazio horretan, ezakit askoz merkeago dagoen, edo... Faktore pila, denak ikusten, ezakit ongi, oraingoz ongi, baina dena dago iti azkenean. Eta ezakit metxaren etorkizuna nola ikusten duzu? Ezakit zure helburua den metxa izatea, edo hemen ezakit transizio moduan daukazun? Ez, hilabete hau, izan behar da azkena ingo dugula lan, aurten. Izan behar dugula irekita. Eta hori,
urrengo urtean espero dugu berriz permisoa eskatu eta uzten diguten berriz hemen paratzen. Eta hau da, bueno, apostu bat oraingoz, herrian lan egin eta bizitzeko, bai espazio ez direnak erabili orain arte, espazio hauei erabilpen bat eta proiektazio berri batzuk emateko. Eta, etorkizuna planteatzea da modu haunitzetan, ez? Baina ni bai nahiko nuke alik eta etxetik hurbilen lan egin, etxekoekin lan egin, albaldin bada. Eta hori. Hau izan behar da, pixkat udako denboraldi horretarako, bai, ez? Oraingoz bai. Eta urtearen gainontzeko momentutan, ez dakit beste lan batzuk daukazue, zu eta zure bikotea? Orain gaude bigarren aurran esperuan, orduan negu hau izan behar da pixkat motza. Eta hortaz, ez du pensatzen nuen bai neguan bai irekitzea, eta eramateko egitea gauzak, karta berritu dena, baina 2 hilabetetarako ez dakit merezi duen, dena aldatu, argindarra, ez dakit ze. Orduan aurten ere ustez, uda ikusi dugu nola gaten den, eta hurrengo urtean ikusiko dugu uda eta negua igual nola gaten den. Eta neguan bai, txiko dugu, ikusiko dugu. Bertze zerbaitetan lan egin behar dugun edo ez, beharren arabera. Orduan negua lasaitasunez hartu eta disfrutatu aurretaz. Eta familiaz, eta zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tardetxo bat ateratzeagatik, eta gure ibilbidearekin jarraituko dugu. Ederki, ami esker. Zuri. Aio. Orain Xaloako estudiora etorri gara, Iñaki zer kontatzen duen. Iñaki? Begira. Hauxe da, Oronozen Xaloak duen estudioa. Hementxe, lehenagoko analogikoan eta erabiltzen genituen makinaria eta. Eta hau zertarako da? Hauek ziren magnetoskopioak ditzen direna, hemen sartzen ziren zintak, eta kontroladora honekin mugitzen zenituen, eta aspaldiko teknologia. Eta gero, hemen Kaixo, Maria. Gure lankidea, eta hemen platoa. Plato hau zuruk ezagutuko duzu zuzeneko konexioak egiten ditugunean Berriozar eta Oronozko platoen artean, zuan egoten zara, baina elkarrizketatuak egoten dira hemen jarrita, eta hoxe da, platoa. Fokoak. Eta hemen bertzaldean, hementxe nire bulegoa edo, nolapait ditzearen, hementxe editatzen ditut, jasotzen ditudan irudi guztiak. Igual, eseriko gara hemen eta itzen dugu pixka batxo bat. Patuko dut kamera, zu jarri biztertian eta solasten gara. Primeran, Iñaki, kontatu iguzu nola den hemen Xaloan lan egitea? Polita, hasteko polita, ze ematen izaukera, barnean duzun hori punto artistiko hori atratzeko, kameraren bitartez, edizioaren bitartez, orduan polita. Eta, noiztik zaude hemen lanean, aspaldi ez? Errango nuke aurten igual 26 urte egingo ditu dela. Xaloan hasi nintzela, eta ibilbide guztia hemen egin dut. Eta nolakoak izan dira urte hauek? Gora beratsuak, Gora beratsuak hasiera hartan Elizondon ginauden, gaur egun udaleraikina da eta gaur egun musika eskola den Goiko Solairuan. Orduan analogikoan egiten zen dena. Oraindik ere baitu horti barna, katxibatxe batzuk. Eta zaila, ze, Xaloa beti egon da diruz larri, edo diru laguntzen menpe egin handi batean. Orduan, izan ditugu gora bera handiak. Gero
nik uste dut oreka bilatu zuela, baina iritsi zen momentu bat gobernu aldaketek zirela eta erkidegotik tortzen zen diru laguntza bertan bera gelditu zela, eta orduan ereak sartu ziren, eta azken urtetan arresongi. Orain momentu honean ikusten duzu. Bai, nik uste orain baino nik uste ez gaela egon, bai. Gero, zuk zure partetik enpresa bat daukazu ere, ez? Bai. Kontatu guzu pixka bat horren inguruan. Ni autonomo bezala ere ibiltzen naiz, Xaloatik kanpo, irudi da nire enpresa, eta, argazki eta bideoarekin zer ikusia den guzia edo gehien bat egiten dut, bai. Eta hemen baztanetik aritzen zara? Baztan bidasoa, nik uste dela nire eremu naturala, baina kanpora ateratzeko ez dut arazorik. Eta zergatik egin zenuen autua hemen lan egiteko? Erramaratzen nire arras bastandarra naizela, naiz eta orain ez naizen bastanen bizi. Orduan, ikasten ari nintzen bitartean, lanbide eskolan ikasten nintzen bitartean, ateratzen asteburutan Xaloan kameralari bezala lanean aritzeko aukera. Eta, horrego nintzen urte terditze dola. Ikasketak bukatu, praktikak egin dituen bertzelantegi batean. Eta Josebak erran zidan, nahi nuen ja lanean hasi. Jornada osoan, eta pixka bat izan zen horrela. Xaloak ez zuen jauz ikustekorik nire ikasketekin, ze nik mekanizatu ikasi nuen gara hartan. Eta... Baina gustoko zenuen. Bai. Nik uste dut, hau izan barrozula pixko bat berezkoa, eta nik uste, harpatu nuela hor nire tokia. Eta ze intentzio dituzu hemendik aurrera, zakit beti baztanen lan egiteko autua egin duzun, edo zakit aukera, edo... Ni baztandarra naiz, lana Oronozen egiten dut baztanen, beran bizi naiz, baina justo Oronoz dago Elizondo eta bera erdibidean, eta etxetik 15 minututara lan egiteak, suposatzen du, kotxea bai hartu behar dut, baina ez ditu dela bidai luzeak egin behar, arriskua, gastuak, orduan, etxetik hurbil egite horrek, nik uste dut, hola segitzeko asmoa dudala behinpin epe ertainera. Eta nola ikusten duzu hemen enprendedoren egoera? Egia da, baztanen ez dago halako lantegi handirik, baten bat badago, baina lantegitako lana egiten den jendeak tiratzen du Lesaka eta bera aldeko lantegitara. Orduan, emprendedoren aldetik, baztan errango nuke alabeharrez tokatu zaiola autonomo txiki pila bat izatea, eta errango nuke badela desente. Datu ofizialak eta jakin gabe, nire irudiko uste dut badela desente, bai. Eta egoera zaila da, ikusten duzu ezakit aurrera eramateko, igual zerotik hasteko... Bai, hor igual egoera zaila da autonomoek administratiboki dituzuen arazoak direla, eta ez lana harpatzearena berez. Kuotak dira garestiak, IVAk, papeleoa, orduan nik uste zailtasunak hortik heldu direla, iturgin batek lana egiten aldu, lana aterako zaio, hori da bere gustoko lana, nik argazki kamararekin, bertzea ilustratzailea, bertzea gasnategia, baina beti dago parte administratiboa dela zailtzen duena nik uste gure lana. Eta hemengo jendeak uste baloratzen duela esfortzu hori edo hemen bertako lana? Bai, errango nuke baietz. Hemen jende haunitzek egiten du autua baztanen gelditzeko, eta nik uste dut hogi bidea bilatzen duela, iturgina, elektrizista, argina, holako nekazaritzatik ere bada jendea bizi dena, bai. Eta zerbitzuen aldetik nola ikusten duzu Oronoz, nola banatua dago? Piskat baztanen, ez da? Oronoz errango nuke dagoela toki nahiko, ez dut derramat privilegiatua, baina komunikazio aldetik bai toki estrategikoan,
hor dago, Baztango iskin batean N121aren bazterrean, Donostia beti hurbil ere bai, eta errango nuke dela Pasoko herri bat, orduan zerbitzu aletik, hor badire bi ostatu, jatetxea, hotela, dago denda txiki bat, dago eskola, dago osasun zentroa, akit autobus linek eta parada hemen Oronozen egiten dutela, berriki eskualde mailako institutua edo lan heziketarako institutua eraikitzeko asmoa argitu dute politikariek, orduan etorkizunan ere hori egongo da, badago farmazia bat, nik uste dut basikoa badagoela, eta gero kontutan izan, eta Elizondo 10 minutara dagoela eta Donestebe ere bai, zerbait gehiago behar izan ez gero, alde batera edo bertzera ganta, bai. Ongi, errango nuke ongi dagoela. Eta zuk zergatik aukeratuko zenuke aukeratu zu herri batean bizitzea? Nik uste dut gauzak errexago direla, ez? Herri batean. Azteko ni naturaren enamoratu bat naiz, orduan batez ere Nafarroko iparraldeko herri txiki hauek beti, edo gehienek, oianak dituzte inguruan, mendiak, orduan etxetik altzara abiatu oinez, eta 5 minututan ja zaude natura bete-betean. Orduan ja horrexigatik bakarrik ja izaten alzen aitzaki handia aukeratzeko herri batean bizitzea. Eta gero ere, orain, ikusten dut komunidade bat dagoela, ez denak elkar ezagutzen gara, onerako eta txarrerako, baina nik alde hon gehiago ikusten dizkiot txarrak baino, laguntzeko eta gustatzen zait karrikatigan eta ezagun bat harpatu berekin hitz bota, aintzinago bertze batekin. Eta orain aita naizen aldetik ere, ematen dit kriston lasaitasuna, nire seme alabak herri batean hazita eta ezitzea, horrek ekartzen duen lasaitasunarekin, ez? Ez dago igual alako kotxe zirkulazioa handirik, denak ezagutzen dugu elkar orduan ez dago jende arrotzik eta ez zaude alerta, edo nik uste dut errexago dela herri txiki batean bizitzea. Eta kontziliazio aldetik ondo moldatzen zarete? Bai, zorionez, Xaloa bada enpresa familiar txiki bat, onerako eta txarrerako, baina kasu honetan edozein gauza dela ikastolatik deitzen didatela, edo hartzen dut, gaten naiz, alde hortatik Xaloarekin behintzat, problemi gabe. Eta hemen, bizitzeko edo etxe bizitza bat lortzeko badakizu nola dagoen kontua? Oronozen zehazki ez dakit, baina, aipatzen analizut igual pixket eskualdean ematen den egoera orokorra, Garesti, errango nuke titularra dela Garesti, errango nuke alokairuan ere guti dagoela, eta dagoen hori prezioz konparatuz duela 10 urte, ez dut erran bikoiztu direnik, baina prezioak goratu direla pile bat bai. Eta gero betikoa, elkarrekin ibili gara grabatzen zenbait saio hemen inguruan, eta ikusituzu daudela kriston etxe handiek, horietako haunitzen daudela hutsak, eta horre ere, administrazioarekin harpatzen gara parez pare, ez daude traba bertzerik, etxe zahar horiek zahar berritzeko, errestu berrean nik uste pegak direla handiagoak, eta horra dire gelitzen utxik, dire hondatzen, haunitzia dire lurrera botatzeko puntuen. Orden, etxe bizitzaren asuntoa nik uste dut dagoela arras gaizki. Buelta bat eman behar. Pero, uste duzu Elizondon ere, ez dakit, oso zentralizatua daudela igual zerbitzuak eta ere etxe bizitza aukerak, igual alokairuan gehiago. Azkenean Bailarako herriburua izanik, alde batetik igual logika pixket ere badu hor zentralizatzea zerbitzuak eta hola, baina, eta gauza Elizondon etxe bizitzaren asuntua ere, nik uste dut okertu dela azkeneko, hori da nabaitzen dutena, inguruko jendea eta ezin alokairuan harpatu jauz,
erosteko ere garesti, bai. Egia da, Elizondon daudela etxe bizitza honditz, baina horietako batekin egiteko zail. Bai. Eta turismoak nola eragiten du Baztanen? Bueno, Baztan hartuta, nik uste desberdin. Adibidez, Elizondo eta Baztangoiza ingurua nuke turismoz lepo daudela. Ez da usartzen igual marra gorria pasatzeko momentu hortan, baina bueno, bai, hor abuztua aste zainduak, badirelako fetxa batzuk, zubi batzuk eta hola, nahiko topera dagoela. Gero, errango nuke herbereak, ba, Oronoz eta hola igual lasaiago bizi dira turismo aldetik. Basaburuak badu, turismo zerbait ere bai. Eta nola eragiten duen, bueno, pues, ekonomikoki suposatzen dut ba ongi eragingo duela. Azkenean lanpostuak sortzen dira, turistek ere dirua baiaran uzten dute, pues ez bada jatetxe batean, izango da supermerkatuan edo gasolindegian. Bueno, momentuz errango nuke positiboki eragiten diola, baina ja nik uste hortxe, bai. Eta herritarrak nola ikusten dituzu honen aurrean? Hoi ba, bueno, pues, behar bada Elizondo, Erratzu, Amaiur bezalako herrietan ez dut erran nazkatuak, baina, bueno, turismoak ere... Bidean, ez? Bai, azkenean dena bezala gozak masifikatzen direnean, bueno, bertakoendako onura guti kartzen ditu eta aldiz igual, ba, pentsa, Erratzuar batek ezin aparkatu edo olako herri batean, ez? Inoiz bizi izan ez dituen egoerak, pues orain turismoari esker bizi dituenak, ez? Eta gero, gainontzeko herrietan eta, bueno, nik errango nuke, ba, ongi eramaten dutela, bai. Primeran, ba, bueno, Iñaki, igual jarraituko dugu herria bisitatzen elkarrekin. Hartuko dugu kamera eta gango gara grabatzera. Primeran, ala guazen. Venga, guazen. Honaino iritsi da gaurko saioa, espero dugu gu bezala asko disfrutatu izana gurekin eta gure bueltatxoarekin. Eta hurrengo batean berriz egon gara beste herri bat bisitatzen. Agor, ondo segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.